Paueko administrazioa auzitegiak atzera bota du Frantziako hezkuntza ministerioaren kontra zehazkak ezarritako helegitea. 2019an Euskararen erakunde publikoak eta hiruek izenpetu zuten hitzarmena ez errespetatzea leporatzen zion ikastolen elkarteak ministerioari. Izan ere, basoko ahozko handiaren parte bat euskaraz egin ahalko zela adostu zuten bertan, baina neurria ezartzea ukartzen du Bordeleko Akademiako errektoreak. Arratsaldeon, Europako Batasunak inportazioak erabat eteteko adostasunik lortzen ez duela ikusita, enbargo partzial bat ezarriko du. Debekatuko du Errusiak itsasontziz petrolioa ekartzea, baina ez du etengo drusba petrolio bideetatik iristen dena. Errusiako Gazpromek baieztatu du Herbeheretako gazterra inportatzaileari hornidura moztu diola astearte honetan. Hark errublotan ordaintzeari uko egin diolata. Danimarkako Ortez konpainiak ere esan du mozketa baterako prestatzen ari dela. Iragan astean beste 3 astez luzatu dio Poloniako epaitegi batek espetxealdia Pablo González kazetariari. Behin-behineko espetxealdian egonda otsailetik eta berdin egongo da beste 3 hilabetez abuztu arte printzipioz. Astebeteko epea dute barkatu helegitea aurkezteko. Bada Oiana Goiriena Gonzalezen bikotekideak jakitera eman duenez Hamaika telebistan bere senarraren lehen eskutitza jaso du. Jarda azkanengo egune alegazioak aurkeztutekue, eta gero aste 2 gitxi gora bera dekoze bertako epaitegizek erantzun bat emoteko. Kigu ondo dauela, ondala aste 2 gitxi gora bera konsulek intzon 3. bizitie, eta haren bitxartez badakigu ondo dauela. Animoz bebai, osasunez bebai, bera kirola itzen deu bertan barrun, denpori emoten deu idazten da irakurtzen, eta egoera horretan, beran egoeri ona da. Gero badeko bertan abogadu polako bat, poloniar bat, eta beran bitxartez notizi eguneratu hauek edo eltzen jaskuz. Eta ganera, haue albiste barri-barriz da, beha gaur jaso dute beran lehenengo eskutitze. Korsikan dago Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria bidaia ofizial bat egiten. Leixuri Arrizabalaga EAJko legebiltzarkidea.
Gauza on asko. Ez da inolako sekretua, gure alderdiaren aldarria aspalditik izan da hau, eta forma, eredu hau baita ere aspaldiko aldarria da, eta lehendakariak beste behin gure nahia, eta euskal gizartea alderdi handi baten nahia zein dan aldarrikatu du beste behin ere. Lehenengo eta behin gure izatea, gure izana horren aitortza bat, eta gero bestaldetik, estatu ezberdinen arteko aldebikotasuna. Horrek zer esan nahi du, zer ekarriko luke autogobernu gehiago. Guk hemen erabakitzeko ahalmen gehiago. Guk hemen gure eskumenak modu oso batean garatzeko ahalmen hori. Eta horrek esan nahi du gizarte honentzako, euskal gizartearentzako ongizate gehiago. Bakarrik gogoeta, baizik eta alde batetik aldarrikapena eta bestetik etorkizunerako borondatea nola gauzatu dezakegun, gauza biak uztartuz. Bai autogobernua aitortua betetzea eta bestetik ere testu inguru honetan 53 urteoren ondoren errealitate honi nola atxikitu egiten gatzaizkion 21. mendean. Bienvenue dans cet hémicycle qui est le lieu de la démocratie insulaire, qui a été promulguée. EITBek datorren urteko udal hauteskundei buruzko inkesta baten emaitzak argitaratu zituen atzo, eta horren arabera EAJ lehen indarra izango da Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Inkestaren arabera jeltzalek gora egingo dute 3 hiriburuetan. Koalizio soberanista aldiz bigarren indarra izango da Arabako eta Gipuzkoako hiriburuetan. Erreakzio katea sortu dute emaitzek, Estilanao Gasteiz. EITB Fokusen azken makroinkestaren datuen arabera, Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurralde historikoetan irabaziko lituzke hauteskundeak orain ospatuko balira eta 2019an baino babes handiagoa jasota. Arabaren kasuan Euskal Herria Bilduk 2019ko hauteskundeetan baino zinegotzi bat gehiago irabaziko luke eta 7 zinegotzirekin EAJaren eserleku kopurua parekatuko luke. Erkidegoko beste lurralde dagokienez, Euskal Herria Bilduk eta EAJak lehia estua izan lezakete, Gipuzkoan eta Bizkaian ordea EAJak gehiengo osotik urrats batera geratuko litzateke. Espainiako diputatuen kongresuak argi berdea eman dio sexu askatasunari buruzko legeari. Polemika ez zaio falta izan lege horri, gizonezkoen aurkakotzat ere jo dute sektore batzuek. Inigo Aduriz, eldiario.eseko kastaria. Argudio hauek beti entzun izan dira eskuinaren alderdien eskutik edo beraien ahotik horrelako aurrera pausoak eman direnean, berdintasunaren aldeko aurrera pausoak eman direnean. Horrela gertatu zen lehenengo abortuaren legea onartu zenean, berdintasun legea onartu zenean, eta baita ere emakumeen indarkeriaren kontrako akordio hori lortu zenean. Beti dago matxismoaren erreakzio bat, horrelako aurrera pausoak ematen direnean, eta badirudi alderdi batzuek matxismoaren ahots hori eramaten dutela, edo eraman nahi dutela bai parlamentura eta besteetara ere. Tiket bai sistemaren kontra bat protestak egin dituzte merkataritzikiek. Sistema horrek gainera sektore batzuetako enpresei ere eragiten die. Bada martzan jartzeko egin beharreko ahalegina salatu dute, baita tiket bairen hainbat akats ere.
Alkontza lantegiko 25 kaleratzen epaiketa atzeratuta, grebari utziko diote langileek. Urko Herrera labeko kideak azaldu dionez Hamaikari, grebalariak bildu dira eta momentuz lanuzterekin jarraituko dutela erabaki dute. Tolosaldean Lurtaro denda kooperatiboa jartzeko bazkide kanpaina hasi dute. Erronka handiak dituzte eta horiei aurre egiteko gutxienez 300 bazkide laguntzaile behar dituzte. Tolosaldean elikadura burujabetza bultzatu nahi duen herritar talde batek martxan du Lurtaro kooperatibaren bazkidetza kanpaina. Bi dira bultzatu nahi dituzten proiektuak, tokiko elikadura ardatz izango duen denda kooperatiba eta Tolosaldeko elikadura burujabetza bultzatzeko elikagaien ekoizpen kolektiboa. Proiektuari buruz gehiago jakin nahi, hona hemen kidetako batek kontatu diguna. Lurtaro proiektua sortzen da kezka batetik, kezka hori horren oinarria da dauzkagun konsumo ohiturak eta noski dauzkagun konsumo ohitura horiek nola eragiten duten ekoizpenean. Eta ikusten baldin badeu, ekoizpena krisi beten dago, eta gure konsumo ohiturak ere gero eta mundu zabalegan zabaltzaile, eta desmadre total badago. Orduan kezka horitatik partitze dugu pixkat, eta gure ahalegina izango da, konsumitzaile antolatu, nun da konsumitzaile hori antolatuta, ondoren ekoizpena ere, eakutsiko diguz ze ekoiztu behar dagoen, konsumo horren arabera. Eta noski biak lotuta dihoazte, eta printzipioz planteatzen dugu 300 bat pertsona nukleo bat osatzea, eta nukleo hori horren forma izango litzeke denda forma bat egiko luke nukleo horrek, eta hor juntatuko leke bai konsumitzaileek eta bai ekoizlek. Konsumon beharran arabera ekoizten joateko. Hoi da azken baten Lurtaron naiz eta ideiaz eta termino zabalagotan, baina printzipioz epe motxa duztu lana da denda espazio hori sortu, 300 bazkidetzan pertsonaen nukleo bat, eta aldi beren ekoizpena ere alkarrekin osatzea. Realitate behiratze bali maieu, ekologikoa noski abanguardia izango da, hori egongo da lehenengo aukeratako bat, baina noski realitatea ikusi ezkeo besteak ere leku izango du. Eske nahi eta nahi ezkoa da, zatik ez daukagu beharrain ekoizpen ekologikorik, eta gaina ez dugu inorra parte utzi nahi, beti ere ulertuta abanguardia pixkat izango ala, denok tirako gaituna, poliki-poliki aberalmen haukun bideoitan oinarri jarriz aurre gaitiko. Berez, noski, hor konsumitzea ere, izango ditzeke, bai munduakiko dago krisis klimatikoen arabera eta gauza dauden hori aurreiteko, da egokiena edo, ez? Baina bai ikusi behar dugu, atzetik ibilbide bat daola, rekorri bat inbar dala horre izteko, ekonomikoki iritsi inbar dala horrea ere, eta da bide komplejo bat, eta hori dana ikusita, transizio maila bat edo markatzen dugu, pixkat, haukaun almena, poliki-poliki sinergiak horruntz eramateko. Uraren agentziak oniritzia eman dio Lezaman zabaldu nahi duten zabortegiari. Hondakin degiak 4 milioi metro kubikoko edukiera izango luke. Zaldibarkoak halako bi. Udala eta eragile ekologistak ordea proiektuaren aurka agertu dira. Enpresa pribatu batek hondakin ez arriskutsuen balorizazio planta bat eraiki nahi du Ganguren mendiaren magalean, Lezaman. Aurre ikusitako instalazioak 40 hektareako azalera hartuko luke, Txorierriko korridorearen ondoan, Lezama eta Zamudio artean.
45 futbol zeleiren tamainarekin alderatu daiteke, eta 4 milioi metro kubikoko edukiera izango du Zaldibarko zabortegiarena bikoiztuz, Euskal Autonomia Erkidegoko handiena izateraino. Uraren Euskal Agentziak egingarritza jo du hondakinen valorizaziorako egitura. Maiatza hasieran kaleratutako txosten batean dio potentzialki baimen emateko modukoa dela proiektua. Uraren kudeaketari dagokionez beharrezko baldintza guztiak betetzen dituelako. Lezamako udalaren arabera baina proiektuak ez ditu Lezamako hirigintza planaren baldintzak betetzen, eta beraz ez da bideragarria. Udalak txosten bat egiteko eskatu zion Ingeotik SM enpresari. Promoziones Zubiarraun enpresak udalerrian valorizazio planta bat eraikitzeko izango lukeen bideragarritasun kontsultari buruz. Irizpen teknikoak dio bateraezina dela zabortegi bat eraikitzea Asoa ibaiaren arroan, Eguzkitza baserriaren inguruan, Aretxalde auzoan, Lezama Zamudio autobiaren irteeratik gertu lurralde antolatzeko plangintzarako edo ingurumen legeriarako hainbat arau betetzen ez dituelako besteak beste. Gauzak horrela udaleko osoko bilkurak adierazpen instituzional baten bidez proiektuaren gaineko gaitzespen adierazi zion Jaurlaritzari, eta Uraren agentziari ere eskatu zion Ingeotik enpresak egindako txostena kontuan hartzeko. Udala ez ezik ekologistak ere proiektuaren aurka agertu dira. Dena den Tapia legearen bidez Jaurlaritzak proiektua baimendu dezake, udala aurka egonda ere. Hala ere oraindik ingurumenarekin eta bestelako baldintzekin lotutako baimenak eman beharko lituzke Eusko Jaurlaritzak proiektuak aurrera egiteko, eta erakundeak esan duenez oraindik ez zaio halako baimenak emateko eskaerarik iritsi. Europako Batasunak aurkeztu berri duen programak jasotzen du eguzki panelak izan beharko dituztela eraikin publiko eta komertzial guztiek 2027rako eta 2029rako utzi du etxebizitza berri guztietan panelak jartzeko betebeharra. Klima larrialdiari aurre egiteko helburuarekin eta Errusiako energia menpekotasunetik askatzeko Europako Batasunak ezarrita zuen erronka handitza erabaki du, aurkeztu berri duen Repower programaren bidez. There are two challenges we are facing, defining and immediate. The one is climate change and the other one is the Russian invasion in Ukraine. Orain arteko planaren helburua zen CO2 isuriak 45% txikitzea hamarkada bukatzen denerako. Horretarako bidea zen energia berriztagarriak potentziaren 40% izatea 2030rako. Plan berriarekin 40% iritsi nahi dute, baina oraingoz energia berriztagarriak 22% besterik ez dira. Tarte horretan energia garesti egon daitekela onartu du Europako Batzordeak eta ontzat hartu du gasaren prezioari gehienezko muga bat jartzea eta argindar konpainien irabaziak zergapetzea. Helburu hori gauzatu ahal izateko Europar Batasunak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarri proiektuak eta indar handia jarriko du Europako Batasuneko eraikinetako teilatuetan. Hala nola eguzki panelak izan beharko dituzte eraikin publiko eta komertzial guztiek 2027rako eta Europar Batasunaren finantzaketa izango dute horretarako 26.000 milioi. Eta 2029rako utzi du etxebizitza berri guztietan panela jartzeko betebeharra. Teilatuen moduko proiektu txikiekin batera, energia berriztagarrien proiektu handiak ere beharrezkoak direla uste du Europako Batzordeak, eta kexu da denbora gehiegi behar dela inbertsioak gauzatzeko. 6 eta 9 urte artean eolikoentzat eta 4 parke fotovoltaikoentzat. Urte betera jaitsi nahi du epe hori, prozesuaren urratsei gehienezko epe bat zehaztuz. Bruselak eskatu die estatukidei parke horiei jar daitezken lekuen zerrenda egitea, alde batera utzita ingurumenaren aldetik balioa duten eremuak. Pandemiak eragindako 2 urteko etenaldiaren ondoren, festak bizitzeko modu berri bat proposatu du Nafarroako gobernuak, berdintasunean. Azeparrak, jaiak itzul zitezen irrikitan nengoen. Desberdina izan da, gozatu egin dut eta oso eroso sentitu naiz. Gainera astun batek ere ez dit adarra jo. Ez da ohiko eskulutzeak ere. Miran da.
batean. Horrela nahi ditugu. Berridatz ditzagun jaiak. Euskal Eskola Publikoaren jaia iristear da eta Labastidak hartuko du lekuko aurten. Festaz aparte aldarrikarako tokia ere izango da. Estilan hau. 3 urte beranduago Arabako Errioxa izango da Euskal Eskola Publikoaren jaiaren lekuko, ekainaren 5ean izango da hitzordua Bastidan. Hain zuzen ere 29. edizio honetan eskualde horretako ikastetxe publikoak nabarmendu nahi izan dituzte, izan ere Hiriburutik urrun eta Errioxako mugan izan da ere, ezinbestekoak direlako kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko. Horrez gain Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntzaren legearen egitasmoaren arira, Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea kritiko agertu da testuarekin. Izan ere, esan dutenaren arabera akordioak ez du jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra. Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestak deitu dituzte eta kale jira aldarrikatzailea egingo dute ekainaren 5eko jaialdian. Euskal Eskola Publikoaren 29. edizioa abiatuko da larunbatean ekainaren 5ean Bastidan. Arabako Errioxa izango da beraz aurtengo ikastetxe publikoen aldeko jaialdiaren lekukoa. Eskualde horretako ikastetxe publikoak nabarmendu nahi izan dituzte hazitik gora lelopea daraman edizioan. Izan ere, Hiriburutik urrun eta Errioxako mugan egonda ere ezinbestekoak dira kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko. Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea, bestalde Euskal Autonomia Erkidegoaren hezkuntza legearen egitasmoarekin kritiko agertu da. Haien ustez, akordioak ez du jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra. Lourdes Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko koordinatzaileak ere bat egiten du iritzi horrekin. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren helburua beti izan da eskola publiko aldarrikatzea jai giro batean. Aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatza. Hori dela eta Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestara deitu dute eta kale jira aldarrikatzailea egingo dute ekainaren 5eko jaialdian. Hartu deguta, gaizki pasata, hemendik urteta zaberdin egongo, fandangoa eta bombo, Euskal Herrikongo, auzotik hasita berdintasuna. Handitan, azetik gora lelopean aniztasunaren eta aukera berdintasunaren aldarria dakar aurtengo eskola publikoaren jaiaren soinu bandak. Ikustezagon bideokiparen zatitzo bat. Hartu deguta, gaizki pasata, hemendik urteta zaberdin egongo, fandangoa eta bombo, Euskal Herrikongo, auzotik hasita berdintasuna eskaintzan, kalitate daku eredu honekin, bumba perantzun, autosuperazioa, modua sanazioa, helburua, eta bisortzea nazioan, gure interakzioa aro globalean, ziturra landatzen bilatzen ean, dia espazioa barruko alean, ideia sustatzen munduko sarean. Arabako bertsolari txapelketaren finalean parte hartuko dutenen izenak zehaztu dira dagoeneko. Arabako bertsolari txapelketak baitu finalistak, asteburuan Araian eta Izarran izandako finalerdiak jokatu ondoren. Oiane Perea gailendu zen lehendabizikoan eta Manes Agirre bigarrengoan. Puntuazioaz berriz Izarrako finalerdiko 4 bertsolari sartu dira. Hortaz, 2 bertsolari horiez gain, Peru Abarrategi, Xabi Igoa, Iñaki Binaspro eta Paule Amilburu izango dira kantuan Gasteizen ekainaren 11an. Ezagutu dezagun jarraian klik batean Raimundo el Canastero.
eta horrekin utziko zaituztegu, besterik ez guraletik. Gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Aupa, Aupa! Kaixo Txuti! Arratsaldeon, bai. Tú, Ray, no sé qué me pasa, tío. Estoy inquieto. Hostia, Charrito, no puedes parar. Orida, Chuti, estoy intranquilo. ¡Somos los hombres tranquilos! ¡En sociedad! ¡Ganamos, gozamos! Bueno, Raimundo Canastero taldea lehenbezi esan beharra dago lagun talde bat gehala. Batez ere, eta, bueno, orain dela urte bat eskas sortu zen proiektu txiki eta lagun artekoa, ez? Oso polit bat. Ni pasaren udan ateatzen nintzen beti gitarrakin, asteburutan, eguraldi ona izan ez geho, ateatzen nintzen gitarrakin kalera. Eta Mikel Zalduendo, Lizarrako mutil batek, lagun batek, proposatu zian ea joan nuen gaztetxeko urte horrenen, Sugarra gaztetxeko Lizarrako urte horrenen. Ekainan egiten dela. Hoi da, ekainako 25. Taldea sortu baino lehen, proposatu zian, eta esan nion, itxoin, igual ni bakarrik joko dut pertsona gehiagokin eta lagun batzukin. Eta Inigo Camposi eta beste 3-4 laguni proposatu nien, eta hola, aste bat ensaiau atope. Los Llanosetan, Lizarrako Los Llanosetan eta saiatzen zenuten, bai, egia. Osea, hasieran bertsioak zian danak. Eta jendiai gustatu zitzaion, eta hauek hasi zien proiektua aurrera eramaten, eta ongi ez, esan dezakegu. De puta madre, bai. Hoi da, bai. Iraia parte nola, justo finka hontan, etorri ginen finka honetara, pixkat, asteburu intentsibo, ez dakit nola esan, baina bat egiteko, ez? Danok etorri ginen hemen tienda kampainaekin taula, nahiko, gitano, guapo. Eta hemen txeban genuen lehenengo laukantak, eta kriston astebura pasa genuen, eta oso finka berezia eta oso gustora sentitzen gara. Taldearen osaerari erreparatuz, pixkat bi etapatan pixka sailkatuko nuke. Lehenengo etapa izan zen aurrenekua, hasi ginela... Gaztetxeko urte hurrenean jo zen jo ginunak. Gero ja pixkat aurreago etorri zen Vitorino, ez da estrella, indudablemente. Eta gero ja aurreago Julen, Arbizuk, zautzen du jende desente Iruñako Sarasatekat musikari onak. Azkenian guk nahi duguna da Raimundo alik eta urrunen eraman, ez? Orduan, hori, Julenen laguntzarekin lortu ditugu metalak sartu, eta trompeta, eta tromboia, eta piano bat, eta ematen dio gorputz pila, ematen dio bandari. Orburuak tipula saltsarekin eta gero lagunduko dugu mozzarella vegano pasta. Eta bazen
Horburua zuritzea, hemen badego ja batzuk zurituta, berresilarekin. Orduan, nora ingo dugu? Kentzen dugu, azeko partea eta